Aurreko batean urpeko errutbia izan genuen izpide, eta gaurkoan musika izango da, bai. Gure gaurko gonbidatuak baloia eta aletakin ez dabilenean, gitarrakin dabil eskuartean, bai. Lotu taldeak lehenengo diskoa kaleratu berri du eta gaur Aitorrek hementxe aurkeztuko digu. Bai. Ona, bigote, eharra, hola gustatzen jaztia saioa, ritmuakin, Bueno, Aitor eta Maria lotu taldekuak dira, eta bio bakarrik ez zaudete, bakit hirugarrengo bate bada, hola taldian, ez da? Hori da, gure hirugarren kidea, basu jolea, Fer falta da. Eta nola gaizu, ez da animatu zukaldatzea, ose? Seme txiki badu, eta etxia zukaldatu behar duarek. Ondo. Bueno, zu aurrekoan etorri zinean hemen urpeko historia guztiakin, ni pentsatzen un Aitorreko zait, igual Urazpian ingo musika hone gaur. Ez da kasualta, Dutxatzea. Bueno, Maria, animatuko zea zukaldatzea Aitorrekin? Ez? Bueno, ez. Me katxi la mar. Bueno, ez zaite urrutira jun, gero bestea bestitxo bat kantatuko zu, ez da? Hori da. Eta jan ere bai, ez da?
Maria ez jonu urrutira, Aitor eta Bilok, hemen txibiliko gea, gixatu behar bat ingo deu, ikusiko zue, ardo beltzari. Goxo. Bueno, lagunak eta Aitor, garatuko izuet pausuz, nundik noa ebiliko gean errezetakin, bale? Ingo deu txekorra Burgiñon erara, da Borgoñan iten duen erabatea eta berezitasun bat da ardo beltzakin iteana eta denbora askoan gixatzea eta xamurra gertzeala. Hemen erabiliko deuna da txekorra, irugilarra, baita ere dakau, baratzurila, asanaia, tipula, gero irin pixkat, tomate kontzentratua, ardua, hemen dakau, eskaia, erramua, tipula eta salda. Ingo deuna da lehen da bizi, irugilarra laukitxotanin, ondo salteatu sartaian, sartaitik atea, eta bertan berdin ingo deu gero aragilakin. Aragila ingo deu pusketetan intxekorra, bertan markatu, aterako deu, eta ondoren ingo deu, gixaun baten iten deuna. Barazkikoak ondo erregozi, bai baratzuri asenaio eta tipula, behin ondo erregozita da duenian, tomate kontzentratua botako dio, bertara ondoren gainuntzeko osagaia botako ditugu, eta bertan botako deu eskaia eta erromerua, goxatuko deu pixkat, gero ardo beltza, gio botako deu salda, eta bukaeran ingo deuna da, tipulatxa hauek, ingo dituguna da, azalak kendu, tipulatxoak utzi, bertan kasuelan barroa sartu, eta ingo deuna da, labian sartu, eta 4 ordu utziko ditugu labian. Horrengo da, mantekila bezala gehatukoa, xamurra gehatukoa. Inberduna da, barazki eta ondo gorritu, gero saldak bere kolore ilun hori ukitzeko ardo beltzana. Eta gero horrei lagungarringo xeo pare gauza. Hemen dazkau txampiñoi hauek, portobeluak zehazki, ingoitu pusketetan, adibidez lau zatitan edo horrela, gurinetan salteatuko ditugu, katza eta piperran puntua jarri, eta gixatua ateratzen deunean, orduan botako jau bertara, eta beste 3-4 minutu emango xo zutan, eta listo egongo hori. Eta horre lagungarri ingo jau pure patata normal bat. Pure patata ingo deuna da zuritu, patatak egozi, eta patata jo gero krematuko ditugu, bai, esniakin eta gurinakin, eta gatza eta piperran puntua. Ados? Ados. Bueno, hemen bertxua botatu, eta lanian hasi bergea. Bueno, hemen ingo deuna da, bitu, patata horiek egosten jarri behar ditugu. Eta patata horiek egosteko, hemen jarriko nik azuela, urakin jarriko den martxan, zuri emango izut zuri gailua, eta ingo deuna da zuritu, eta azkarro goibiltzeko ingo deuna da laukitxotan jarri, bale? Lauki txikitan ingo deu, eta hola erraz egozikoa, eta hola 20 minutuan pure patata inda dakau. Bestela patatak egosten ja 30 minutu bihar deu. Bueno, eta horregatik hori aurreatuko deu. Emango jotena da, ura ez gehiagire. Bestela almidoi gehiagi jute zaigu, eta gero ez da komeni. Ura jarriko den martxan, hau berotzen dakazu, bale? Eta ni bestaldek kasuelatxoa jarriko hemen martxan, eta bertan irugilarra hasiko naiz gozatzen. Txikitza ditut eta horra bota, ez? Oiak, itxikitu, gero nahi pasan abeko, uretatik pixat garbituko deu, eta gero laukitxotan ingo deu. Bueno, kontatu iguk, lotu taldia. Diska atera berri dezue, bueno, berri urtean hasieran atea zen duten, ez da? Olengo urtean ja plazaratu zen duten, ez da? Plazaratu genuen hori da, plazaratu genuen aurreko urtean, baina, bueno, nola hasi berria ginen eta 4 abesti bakarri genituen, aurkezpena gau abesti gehiago egin behar genituen. Ados. Hora aurkeztu genuen, hori, urte hasieran, hori, otxai hasieran. Vale. Oguain jaia bete orduan ekostita, eta guain badakit gira txiki bat inberri dezuela, 4-5 bat kontzertu eman dituzuela, eta arrakasta jarra, ez da? Hori da, gustora, oso gustora. Ze ona. Hasi ginen pizkat, eta bueno. Nondik noa ibilizatea, jendia jakiteko? Hasi ginen Zornotzan, Bizkaian, gero Iruñan hori aurkezpena egin genuen, etxean ez, aurreko gure lagunen aurrean, da, bueno, familian aurrean da dena, oso gustora egia zen, eta gero jodegu lekun berrin ere, Iruñan eta Gasteizen. Euskal Herriko bira. Ia bastarra guztitako denak iristeko baina Euskal Herri guztien, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, zenbat abestikin atera dezuel endaziziko EPEA da, ez da? Diska erdila de gori, ez da? Onola da? Lau abesti genituen. Ara, ia zen, aurreko urte hasieran hasi genuen proiektua. Bai.
beste proiektu batzutatik gintozen, ez? Eta ez dakit, aterazien lehenengo lau abestiak, oso gogotsu hasi ginen, eta aterazien lau abesti horiek, grabatu behar du. Zerbait, edo zer jo aurretik, grabatu behar du. Lozen jun, astu baino lehenuo. Hori da. Ondo. Hori da. Eta abestitxo horietan, ze topatuko deu? Ikusi entzun deun abesti eta ikusi ere bai, antzekotasun asko ukiko deu beste irurak, o bakoitzak bere ikutu daukiko, edo ze topatuko deu? Baute, zeit, egia, komentatu digutela guretzat bentsat baute jarraitzen duen. Parekotasuna edo. Jarraitzen duen ideia komun bat. Azkenan rock alternatibo, ez dakik oso ongi definitzen ere egiten dugun. Gaur egungo musikeroek ez daizue gustatzen ez etiketatxo bat jartzia, ez da? Ez dakit, eske guber ez dakigu. Musika egiten dugu, musika. Roka badakigu dela roka, eta respektor hortan, sartzen nahi bat gauza. Ez dugu ez da etiketatzen, edo zehatzen gara gure gustoko referentzietatik tiratzen, eta Bikain. Baina orduan, eta kantak, melodiak, zenek inditu? Irunen artean inditu zue? Zein da hemengo artifizia esateana? Azkenean, kanta bai irunen artean egite ditugu. Norbait, beti da, irutako batek ekartzen du riff bat, esaten dela, akorde segida bat, edo akorde tarte bat, riff hortatik abestia garatzen juten da. Eta, nahi nik ekartzea, edo Mariak, edo Ferrek, edo... Zenek zenei mareatzen dio gehiago? Zein mareatu gehiago? Zenek mareatzen dio gehiago. Irurok oso nahiko txarra gara horretan, Vale. Zen lau abesti horiek atera ziren nahiko askar, baina orain berriekin, eramate ditugu berriak, eta beti da, hemen aldatuko dut zerbait, hemen sartuko du beste zerbait, eta beti, ez dugu inoiz, berriak ez dira inoiz gelditzen, beti izan dugu, aldatze ditugu ja ensaioro, abesti berriak. Eta, plazaratu dezue, lau kantuko diska, atera dezue, diska fizikua? Egia zen, jarri dugu nola epe izanik izan ditugu dudak, Durango kasokan ere jun ginen, Durango kasokara aurkezpena egitera. Eta hortako ere pentsatu genuen aurkezpena kondiziotako bazen hori diskaen ateratzea, eta pentsatu genuen zerbait egitea, diska tirada luze bat edo zerbait, baina azkenean lau abesti egin zagen, etorkizuna begira, gaina jarri genion izena ezen batera originala, jarri genion bat lehenengoa izanik. Eta, agian bi, edo ateratzen badugu bi edo hiru, edo laboak egin zuen bere garaian bat hiru. Igual horrela gertatzen bada, agian aterako du zerbait fizikoan. Eta zein da zuen berezitasuna? Zertan bereizten zeate? Berezitasun bezala, nik uste nahiko zuzena garela, hiru gara, ez da berezia den, baina azkenan hiru izatea baditu gauza positibo eta negatiboak, eta guk positibotzat hartu ditugu, hiru izatea soinu zuzena, hirurok garrantzia berdina ematen diogu, baita instrumentu bakoitzari, gitarra, basua eta bateria, eta gero agotxei ere. Azkenan, ni naiz gehienetan abesten duana, baina Mariak ere, gure bateriak abesten du batzutan hori da. Eta, pizkat zehaten gara gure bion arteko agotxen lotzen, edo estiloak, abesteko erara ez da batere berdina. Eta, esan dut hori dela berezitasuna. Daukagula, registro hori, irurok zehatzen gara, iruron indarra, alik eta gehien. Eta, adibidez, ze topatuko dugu zuen letretan? Egia esan, batetik, gure osasun edo gure inguruko gure gertaeren lotutako gaiak, eta gero bintzat nik bai ulertzen duela pixkat musika izan behar dela reivindikazio toki bat. Hori ulertu izan dut beti. Aldarrikapenak eta historik eta... Bai. Hala ere, egia zen, nire ustez ere bintzat Iruñakoa izanik eta euskaraz abestea, Iruñako rotala eta euskaraz, eta batutan arrara iruditu, baina pixka reivindikatiboa bere baitan. Euskaraz abestea, Iruñan oraindik ez delako hain ohikoa edo bintzat. Ezagit, gertatu zaizkigu, aurreko lehenengo gure kontzertuan, Iruñan egin genuen lehenengo kontzertuan, tabernan, soinu froga egiten gauden. Eta soinu froga egiten gaudela, etorri zen, tabernako feligres bat, hor beti goten ginen abitako bat, eta hasi ginen, eta hasi zen, oso ongi tal, soinua ze ongi, ze ongi entzuten den, ez aizer, ni egon naiz talde asko entzuten hemen, taberna honetan, tal,
eta batean, hasi ginela hori dena instrumentu bakarrik ahotsa gabe. Eta batean abesten hasi nintzela euskaraz, eta tipoak esan zuen, serio, tal, como horrela ritua. Bai, Bai. Hori... Iruñan bertan, además. 2024an, Iruña, horregatik izan duzu, pues, hostia, ze puntutaraino, ez? Bai, batutan usten dugu, normaltasunian daola, bestia, baina segun nun eta zenekin zauden, ez da? Bai, hori da. Katxiz da, mar. Eta lotuz taldia bestela, nahiko berrilla da, ez da? Bai. Osa, talde bezala hasi berria. Gara gu bagatoz, musika mundutik, irurok, gara beste proiektu batzutan. Baina, bai, taldea hasi genuen sorrera izan zen 2023an. 2023ko neguan, gainera, eta elur egun batetan. Gainera, nahiko kuriosoa. Bai, Bai, Iruñako elurte egun batetan. Bai. Bildu ginen, ez genila bilduko ginen edo, baina, bueno, hor sortu zen. Eta lotu zinaten azkenien, ozen, ez zeratik handeitzen da lotu. Lotu horregatik, bai, izan duzuna, ez dauka misterio gehiago hori da. Azkenean, irurok ere bagatoz oso ambientez berintatik, egon, ez ginen ezagutzen horren aurretik. Nik Maria ezagutzen nuen, pizkat, baina oso gutxi, eta Fer ez genuen inork ezagutzen, eta azkenean... Eta nola elkartu zinaten? Maria eta biok, hori, komentatzen behin, ezagutzen ginen laguna komunean, eta komentatzen, ze gusto musikal genituen, eta oso bera bateria jotzen zuen, eta zerbait egin behar dugu noizbait, eta behin suertatu zen. Eta gero Fer, bildu zen, aplikazio batetik, musikoen Tinderra. Benetan? Aila, betxe. Bai, holan, aplikazioak musikaria bilatzeko, eta bilatzen genuen basu jole bat, egin genituen hainbat proba, 3 basu jolez berreinekin, eta... Ematu hemen zerbait da. Kastina eta dana. Kastina dena, hori da, ez dago zer egiteko, baina, probatu genuen, jendeak esan zigun. Eta zenekin gehatu zinazten? Onenakin o merkienakin? Feeling egin. Match egin genuen. Matcha, vale. Ona. Bueno, guantxe garatuko deu gehiago, inbiar deuna da patata huia egosten jarriko deu hementxe egosten. Eta bitartian jungo gara getxoaino, Delone jatetxera. Eta Beñat Ormaetxeak eramaten du. Gurekin hemen egontzan, sukaldari lagun batek. Guazen ezautzea. Kaixo Joseba, hemen gara berriz. Nire izena Beñat Ormaetxea, badakizu. Hemen gaude Harri Luze Jauregian eta aurkeztuko dizuet nire proiektu berria, Delone jatetxea. Bueno, Deloneko jatetxea getxon dago kokatuta, Harri Luze Jauregian, eta jatetxearen izena Delone da. Sonia Delone artistari zor zaio. Errusiarra zen, baina frantziar nazionalitatea hartu zuen. Bere abizena, bere senarraren gandik hartu zuen, Robert Delone. Bai Sonia eta bai Robert, arte abstraktuaren artista famatuak ziren. Harri Luze Jauregia 1910ean hasi zen eraikuntza eta 1912an bukatu zen. Jose Luis Oriol arkitektoak diseinatu zuen Harri Luzeko markesarentzat. Eta orain Delone jatetxea kokatuta dago bere garaian markesaren logela zen lekuan. Eta atzean ikusten ari zareten tximinia hori Sonia Delonek eraikitakoa da marmol beltzarekin. Urrian zabaldu gendun, eta ni dakidana egiten nire etxeko sukaldaritza da, ezta? Jauregi Barria jatetxearen anai txikia da, ezta? Eta eguneko erdia karta tradizionala edo produktozko karta eraikitzen dugu eta badakagu beste menu gastronomiko bat nun Jauregi Barrian sortutako plater berriak bertan daude. Gaurko honetan prestatuko ditugu. Barazki salteatuak, patata krema, eta aragi saltza. Errezetarekin hasi baino lehen, esan nahi dizuet, barazkiak garaikoa direla. Kasu honetan, nire laguna Jon Ibarra baserriko barazki ekologikoak, eta garaian lurrak ematen ditugun barazkiak erabiliko ditugu. Besteak beste, azalorea, baditugu baita ere, zanaorioak, bainak, paktsoi azelgak, brokolia edo tomate txerri batzuk. Azken finean, plateraren sorrera dator, besteak beste, nire nortasun bat sortu dudalako, ezta? Azkenean badaukat plater guztiak elemento printzipal bat, edo elemento nagusi bat,
Gero badauka guarnizio elementu bat, kasu honetan patata krema eta saltza bat besteak beste, ezta? Eta saltza hau haragi saltza da, ze estimatzen dugu haragi saltza honek egiten duena da potentziatu barazkiaren zaporea. Errezeta honekin hasteko egingo duguna da barazkiak egosi, baina barazkiak hasiko gara egosten banan-banan. Lehenengo hasiko gara egosten azalorea kasu honetan, ateratzen dugunean egostetik botako dugu brokolia, gero baktsoia, gero kalabazina eta azkenik azenarioa eta tomatea. Barazkiak banan-banan zergaitik egosten ditugu, barazki bakoitzak bere denbora daukalako. Eta aterako dugu urrotxetara. Horrean egitu duena da, egozkera, puskatu edo eten. Eta egozten ari garela barazkiak, bitartean egingo duguna da patata krema. Patata krema hau era berezi batean egindako patata krema da. Uretan egosi beharrekoan, esne eta esne gainetan egosti dugulako. Ondoren, joango garena da, barazkiak zuhastitzera. Badauko gutena prest, barazki guztiak zuhastituta eta orain plateran jarriko ditugu. Eta azkenik botako diogu haragi saltza, ipulina eta eskata saltza. Bueno, Joseba, hemen daukagu gaurko proposamena. Badakizun gauden, Delonen jatetxean, así que bertan ikusten gara. Besarkada bat. Beñat Ormaetxea jauna, oide leku txukuna indezuena, ze paraje, Ona, loiteko eta dana, pasatuko gaitu behin obein. Egia esan, beak daka namorietan eharra jatetxia, ane ondan nao, zenba goxatu nun, horre pasatu berkonez goxatzea. Bezarkada handi bat, eta gurian jarraituko du. Hementxe, patata goxatzen dazkau, indeuna da, haragi jatea. Hementxe hon, ja gorritu zaigu, atera deu, eta guain inbiarritutena da hemen barazki bota, goxatu, hemen dazkata zenioa eta baratzuria, tipula guantxe zuritukoet, eta zuk lagunduko jazu betu. Tipula hauek ingo ditugu osoikan utziko ditugu, bale? Baina azalak kenduko jo, bale? Kendu atzetikan pixkat, eta gero azalak kentzen jun, da txukun utziko ditugu, zatean osoikan sartuko ditugu gixauan, bale? Bueno, Aitor, zu Gernikarra zea. Hori da. Ba, ez da? Baina taldia, bueno, Iruñan bizia iz, ez da? Aspalditikan. Taldia Iruñakoa da, o Euskalduna da, o nungoa dala esango genuen? Taldia Iruñar da, bai. Iruñarra eta Euskalduna, Gernikakoa ez? Gernikarra ez. Bai, katxila, ma. Ja, 8 urte Iruña bizitzen, da, ja, bueno. Pixkana barriko, bai. Ondo. Talde bezala. Bikain. Ze hona irutu zaiten nola lortu zenuten taldia? Nola lortu zenuten zea, baxu jolia. Asko gustatu zait, ona. Bueno, eta bertan, hiru zaudete, esaten dezuen horrek bere xarma dakala, bai, nik ere Green Day ezautzen un grupo bat asko gustatzen zaiten, eta hori ere iruzian, eta horrek bere jokua ematezune bai, ez da? Bai, baude, talde asko, ez gara, oza, beretzia esan diazu, bueno, oza, baude Power Trio, esan zaio... Power Trio deitzen da? Bai, formatu honi. Vale. Baude asko, bueno, guretzat, baita ere, ez dakit, badu berezitasuna, eta ez dakit, gero ere... Ordutegi aldetik errazagoa, 3 persona. Asko zerrexo, ez da? Bai. Igual bakarlariak ere horregatik errexo ibiliko dira, ez da? Nahi duenean iteko, oideko izan. Nun ensaiatzen dezu, nola guen esan dezula ensaiatzeko eta errexo dela, nola ensaiatzen dezu eta aztian zenbat bider biltzezeate, o nola biltzezeate? Ensaiatzen gara, ensaiatzen gu Iruñean, bueno, ongara 2 tokiz berdinetan, denak Berriozar, zonaldean, Iruña inguruko herri bat, eta lokalan, eta ensaiatzegu astean behin. Astean behin. 2 ordu pixka gehiago, eta hori, denborak ematen duena. Azkenea, bueno. Baina, denbora ematen duena hor 2 ordu. Berotite zeate, horrez da, hoten inor beste bat. Baina, askotan behotze zeate, eta ja, behinan gitarra, behin taldia onda, nahi gabe, batzutan luzatu ingoria, ez da? Igual tema batekin gelditze zeate hor, itxi arte, ez da? Batzutan izan da hori, luzatu, ez da, atzutan ez da gizu, el proiektu batan edo lana bezala, ez? Osa, bukatzen zula, beste zerbait egin behar dut, burua deskonetatzeko, zer, ja nago, ez, abesti honetaz, edo ez dena zerbait ateratzen,
pues denetarik goten da, ensaio batzuk luzatuko lirateke azoz gehiago, edo beste batzuk. Ja, batzu luzatzen dira eharra, baina bestea luzatzen juten dira eta raiatzen azteiz, no? Ondo. Bueno, denbora ikan gelditzen... oso ondo, bai, bestia bera organikoa bota, eta horiek hor osoikan bota utziko ditugu. Vale, oso ondo. Hauek gero botako ditugu, Ixeu adinda dakaunean, labea sartu baino lehenuo, hau ese botako ixeu. Bitartian aldia zunain, beitu. Hemen, barrengorria portobeluak dira, txampiñoi mota bada, eta ingo zuna da, txustarrak endu, vale? Eta gero hau ez dakit, nahi desun bezala, nahazu lamina txotan horrela, adibidez, vale? Danak moztuko ditugu horrela, eta gero hori gurinetan salteatuko dugu. Eta gehatze altzaizu denbora guandikan urpeko rugby egiteko, jarraitza aldezu? Bai, jarraitzeko, bai. Bueno, astean, pues hori, da, tarte bat, egun bat errugbia, beste bat musika, pues hori, lanetik aparte, hori da bizitza, ez? Eta rugby, hori astean zenbat bidez entrenatzen dezue? 3 aldiz. 3 aldiz, Ikatzi lama, eta gero gaina geho azte buruan ebai jolastea. Ez beti. Osa, kirol bat, ere aurrekoan, kirol bat ez dian hainbesteko kompromisoa eskatzen ez, azte bururo egon barri zana ez dit eskatzen. Noiz benka. Kontatu jendiei zertan datzan zehazki kirolak, zeatik guk badakigu hemen zeundelelako, kontatu digulzulako, baina horre ongoa baten bat ez dakina zertan zeigean. Bai. Errugbia azkenean, 6 aurkako kirol bat, urazpian egiten dena, igerileku batean. Igerileku horrek izan behar ditu 3 metrotik 5 metro bitarteko sakonera. Dena apnean jokatzen da. Baloia ezin da uretatik atera, beraz, dena apnean egin behar da. Jokatzen dugu... Dena urazpian, Hori, urazpian, aletekin jokatzen dugu. Eta, bi saski daude, igerilekuaren alde batean eta bestean, eta helburua pilota hori, flotatzen duena berantz, oza, ez duena flotatzen, flotatzen duena lur pistinaren bera juten dena. Oza, ondoratu iten da pelota hori? Gauza ez dena ondoratzen arriba bezala, baizik eta nahiko astiro, flotabilidad negatiba. Vale. Eta helburua da saski hortan sartzea. Zenbat balio saski bakoitzak? Puntu bat, o triplia badaude? Ez dago triplika, bale. Eta ikusura bat sartzea. Zenbat tanto iten dira? Adibidez, futbol partido baten iten dira bat bi, 3-4, utza, saski baloian, 80, 70, hemen nola ibiltzen zeate? Partidu bi talde, parekatu hauden bi taldeen artean. Bai. Bat, bi, horrela. Futbolan antzeko esango genuen. Parekatu hori, futbolan antzeko. Futbolan antzeko esango genuen, bale. Ez da erresa gol basartzia orduan, ez da? Osa, zaiena da, bi talde parekatu aurkitzea kirol honetan, Osa, sortita biko eta sortita uteko asko goten dira, ose? Hori, egoten dira. Katxila, mar. Gertatu dira. Nungoa dira talde honak? Nun daude ururazpiko errutbi egiten duen talde gehiago hemen? Begira, orain dela gutxi gara Alemanian, egon ginen. Bai. Eta Alemanian daude 200 talde ia. 200 talde, Bai, orduan nahiko bertan sortu zen kirola. Eta orduan ligia bat dute, kategoria ezberdinetako liga bat. Orduan hori parekatuena, izan daitekena horra. Bai, ona goian, behiak edo, eta hemen zaudetenak zaudete dipunto, ez dago gehiago. Bai, eta gero... Zema talde daude adibidez Espainia guztia? Estatu maian bost. Bost talde, bakarrikan. Bai, Zaragozan, Valladoliden, Bartzelonan, Madrilen eta Iruñan. Talde mistoak eba daude, mutillak, emakumeak, danetik, Eta Granadan beste bat. Granadan, bai. Kirol mistoa da, eta bi kategoria daude, mistoa emakumenak. Orduan, misto kategorian jokatu dezakete bai neska eta mutillek. Vale. Eta nesken kategorian bakarri neskak. Osa, dago mistua edo neskana? Mistua edo neskena. Ona, kirol gutxitan egongo hori, ez da? Hori da, nahiko modernoa, bai. Bai. Ona, eta nola kudeatzen dezu adibidez alde batea jun, beste jun, Europa guztian hueltak ibiltzeko, ez tekerreza izango, ez da? Ez, azkenan gure kabuz da dena, federazio, Nafarrako federazioa laguntzen digu, asko, esan behar da, urpeko kirolen federazioak, alduenean, behintzat, ez da federazio oso handi bat. Eta bestela, gure kabuz, hemen estatuan jokatzituan Espainiako txapelketa, bai, igual transportea edo horretzen dugu, denalakoa, eta kanpokoa, gure kabuz. Gu montatzen gugena, bertakoak Alemanian adibidez lagundu ziguten alokatzen toki bat, edo agian etxeak uste dizkiguten, eta... Bai, pixka prekarioa dala guan digan, ez da, alegila, ose? Bai, moldatu inbiartzatzen, ez da? Oso minoritarioa, ez?
kirol handiek, eta atletismoa horrelako kirole dauzkatorlako arazoak, gureak ja... Dudi gabe. Bueno, hemen, goxatu deu tipula eta pixkatxo bat, guain tomate murriztua bota diot, vale? Eta ingo deuna da, orain, hor irina pixka sukaldatu. Irina pixka sukaldatu, loditasun pixkat eukitzeko saltxak, pixkat, goiarakada bat botako dio, horrelaxe, goxatuko deu, vale? Eta behin irina goxatzen deunian, guain botako deu, ja hemen dazkaun irugilar eta aragilak. Eta hau parea vuelta eman ondoren, ardua, murrizten utzi, salda eta labea. Labian bukatuko dau, Lau ordu labian, lau ordu. Artuko bitartean. Bai, denboa pixka bihar du, bai. Bestela eltzea askarra balin bagazu ere bai, labia pizteko eta hainbeste denbora ez bazune, eltzea askarrian jarri hau, itxi, 40 minutuan, ordu beten, egon gozan, iten duen aguk iriki, 40 minututa gero, pintxatu, xamur balin bada, utzi, bestela igual desein ingo zaigu. Eta igual, geho beste 10 minutu eman, pixka gorra balin bada. Hemen ingo deuna da guain. Eskaila bota, erromerua ere bai, vale, horrelaxe, erromerua ez, erramua lagun, vale, hemen de botako dugu ardua, oso ondo, eta guain, komen izateana da, behian peatu zaiguna guain arte, arduak iteuna da, desglasar deitzea, desglasatu hori da, behian daun peauta gelditu da hori guztia, atera. Eta arduakin guztia ez basa izu ateatzen, inbiar dana salda bota, que hor ja atea zait, nik ikusi nola ja despeatzen izan. Salda bota, eta hemen, txaga, eta goxatu, usaila botatzen nahi dana, Ona. Eta bitu ja, ze kolore baina ikusiko zu, hau labian egon da gero, lau ordu, ilun ateako zaigu, ikusiko zu, Zeratik, lau orduan gauza asko pasatzea. Bueno, hau horrelaxe, hau barroa, eta ingo deuna da, tapa jarri, eta labea, ikusi zu, Gixaua, betiko moguan, iten deun bezala, bakarrikan, ikutu berezi jakin. Hemen ingo deuna da, guain, labia iriki, barroa sartu, eta esan dakoa, lau ordu, Ez bi ez iru, lau. Venga, hoi barruan dakau, sartu, play emango jo, 185 gradutan dakau, Ze musu horrekin? Artista eta isla banakin, Zukaldari, bai, jarraitzalde zukaldatzen tope. Bueno, zerbait, bai. Zerbait, bai. Ez asko, Ez? Azkeneko platera, bai? Hori da indeken azkena? Hori da. Me katxiz lamar. Eta txian ingo guan, zerbait, ez da? Zer da keien aitekena, zer de prestatzen dela? Lekak, ni lekan esperto hori. Bai, Stilistak, barrunak... Eta nola aiteitu, zer ara aiteituk? Zera, Oia Express. Oia Express, segura eman, barazkitxo batzu bota. Hori da, barazkitxo bat. Sakramentuen bat. Haukat telita bat, nola lan... Bai, saretxo bat, barruan sartzeko... Eta gero hori pasatze dut, eta botatze dut, iristei edo... Bikain. Patata, xamurra dakau ja, Ikusi ezue, tita batean indala. Hau ingo deuna da, hemen jarri, horrelaxe, berriro bertan jarri, eta gero ingo deuna da, hau, zanpatu, gurin eta esniakin, hemen portobeloak salteatuko ditugu, betu gurinetan jarriko dugu martxan, ja. Hartuko dugu hementxe hau, eta portobeloiek erai, martxan jarriko ditugu. Hementxe, bale, gurinetan, Geo, gurina ez zaio nahi bezutu gustatzen, aldu olioak ine, baina gurinak beti bere ikutu ematen dio, Bere ikutu ematen dio. Venga, gurina hor dakau, jarriko deuna da hemen dantzan, segituan urtuko da, hau botako deudana, eta goxatzen utziko deu. Hauek ez, hauek bazterra botako ditugu, Hauek untxientzako hemean, organikoa. Bale, eta ingo deuna da bitartian, gixaua labian dakau. Inbiar deuna da gero hueltan bure patatain, hauek goxatzen utziko ditugu, eta hau gixauan sartuko deu, eta bitartian jungo gea, beltz barrea. Ikusiko zue, zer nolako kroketa prestatu izkiguen. Guazen ikustea. Haupa Joseba, ni Abel naiz, eta gaur aurkeztuko dizuet Beltz Taberna hemen Donostin. Oin dela urte bat, Lancelot eta Sara irekiz zuten proiektu berri bat,
Belz Taberna. Sara egoten da beti, maietan, eta Lancelot egoten da sukaldean, plater oso onak prestatzen. Tabernaren izenaren historia, orain dela urte bat, zoritxarrez Lanceloten aita hil zen, eta bere omenez hartu zuten abizena, eta horregatik Belz deitzen da. San Vicente Elizaren ondoan dago, eta, kanpaia jotzen dutenean, berei gustatzen zaie pentsatzea berari keinu bat dela. Dekorazioa da pixkat arteari keinu bat emanez, gero ere Lanceloten aita pixkat artista zen, eta berari ere keinu bat eman nahi diote. Irekitzen dute astean zehar janarietan eta afarietan, eta gero larun batean egun guztia, kartarekin lan egiten dugu, eta gero garaianen arabera egiten dugu beste plater batzuk, eta kartazkanpo jartzen ditugu. Eta eskaintzen dute ere kopa honak, homenaje bezala a la antigua colchoneria, zela Kopa Taberna. Hemen zegoela kokatuta. Bale, esagotu duzu gure taberna, eta orain joango gara rezeta bat prestatzera. Hemen gaude Lancelotekin, eta berak kolombiar plater bat prestatuko dizue, baina beste era batean. Gaur prestatuko diguna kroketa batzuk, baina kroketa hori sankotxo salda bat da, eta osagai guztiekin kroketa bat egingo digu. Txiko geha osagai guzti horiekin egosten, oiarra dauka, saieskia, yuka, tipula espeziak, baratxuria, bukatuko dugu zilantro eta artoarekin. Errezeta hau Saran partez da, bera kolombianarra da, plater tipikoa da, eta orduan pixkat beran partez egin dute kroketa bezala. Berez, errezeta salda da, baina hemen kroketa bezala egin dugu. Gero osagaiak kentzen ditugu, eta txikitu egiten ditugu. Eta horrekin, ja bolak egin, eta pankoan pasatzen dugu. Hauan ja, gelditzen zaigu bakarrik frigitzea, eta ja plateran jartzea. Beste plater batzuk dituzte, Ingalaterrak igual platerak, hango igual plater tipiko bat, fish and chips, egiten dute bere erara. Hemen daukago ja kroketa egina, oain pintxo bezala jarri dugu, baina badaukate ere kartan razio erdila eta razio osoa eskatzeko aukera. Eta bukatuko dugu zilantro maionesakin eta brote batzuk jartzen doian. Hemen gelditzen naiz, Sara eta Lancelotekin, kroketa, sankotxo kroketarekin, eta, nahi badezu probatu, hemen gaude, Donostin, Aldezarrean, Belz Tabernan. Eskerrik asko. Agur. Hau pairukote, hoi da hoi itxura, zer nolako kroketa eharrain dezuen, egia esan. Ai, ama, bexamel xalian, ez nire bai, Jo, esaten du ez dala gehiagin janbia kroketa, baina noiz benka, janin berdia, Eta holako goxoa, aldian danetan. Bueno, lagunak, besarka da handi bat, eta horrela jarraitu, gugurian jarraituko da. Hemen bitarten behitu, perretxiko hauek, 5 minutuan, zu nahiko fuertian, India, eta inberdiotena dagoen gatza pixka bota, handakat gatza. Bale, eta botako ditut, enean asketara. Hemen ingoetena hau ja labetik atera deu, Labetik atera deu, eta ingo deuna da, belarrak atea, perretxikokin naztu, 4 buelta eman, eta listo dakau platera eratzeko. Bestalde, Aitor, lagundu berezuna pure patata bukatzen, bale? Egosita dauden patatak bertara bota, esnega bota, eta gurina, eta birrindu. Eta gatzan puntxua jarrik. Oso bota, oso krematu dengo deuta, bale? Venga, oso ondo. Haure, botako jat... lehen da bizi, belarroiek enduko ditut. Oso ondo. Eta jarraitzaldek irakasle lanetan, ebai. Pentsateat ire ogibidea ez dekela utzi, ez da? Ez dut utzi, ez. Musika ez dit, oraindik. Oraindik ez dit jaten ematen? Ez dit jaten ematen, Katxiz lamar. Nuntzeun den, ze ikastetxetan? Biurdanan. Biurdanan, aurregurtan gauza bera, Iruñan dago. Errotxapea auzoaren ondoan, Doniban eta Errotxapea artean hor dago. Bai. Auzo tipikoak, mitikoak. Eta zenbat urteko ikaslekin zauditza? Netarik. Netarik? 13 urtetik, delatxe bat, Bai. bigarren batxiller gora. Bueno, Dale, berezila, ez da, hor borrokan ibili berko, ez da? Bai. Nik teknologia ikasai amate dut, eta... Teknologia gainea? Bai, orduan, bueno. Hemendikan Iñaki Pardina ikaso, botako emango jozea, Iñaki Pardina batez nahi teknologia eson. Eta teknologia bai, nik beti esaten dut, hemendikan bai gainea,
musika klasek, teknologia klasek, dia klase batzuk pixkat gaina konfortetik atea itezea, eta jendia pixka gora etortzea igual, ezta? Bueno. Gelakidiak eta, ose. Bueno, ez dakit, oza... Honi nintzen gora etortzen nintzen bakarrik. Ez daiteke. Ekatxila mar. Ez, baude, baina... Nik uste dut bestera batean, nik uste dut badiela klase arruntetik, ez? Beti daudela klase arrunt batetan eseita. Zose bereziagoa, ezta? Hori da, ez dakit, nik ikustu gehiago, pues... arrunta ez dena, ez? Gorputz eskuntza ikusten zaien bezala, pues... Eta horren jendia gogotxua gogotekin dek igual, nik horrela ikuste dut. Igual nik horrela ikusten nahi dudalako. Bai ez, baina nik ere bai usten diat, zorionez, irakasleek, eskolak eta ere bai, gero eta gehiago moldatzen dira ikaslei. Ez leno bezala ikasleek moldatu behar dela ikastolai, ez da? Ja, bueno, ez alda hola. Bai, horrela da, horra sehatzen da beti bizkal motivazio orokorra bilatzen. Hori dek. Eta bueno, ze ikasleekin geldituko izan? Bai, sartu barroa eta birrendu bildurri gabe. Gatza botal diozu? Ez dioguta. Ez, bota inbier izate zaio eta gaiz gutxi gaina, zera patata sositua izatea. Venga, eman horre burra. Eman lasai. Beian heldu, bertzela gora dantzan hasiko zaizu dana. Vale, oso ondo. Eta ze ikasgaiekin zaude guantxe esku artian, a ber, ze ematen dezu teknologian, a ber. Ze emateutze... Pues behira, orain gaude gauza polit bat egiten, debatxe batekoekin, gaudela egitena, bueno, nik uste egingo dutela Euskal Herri oso, baina zubi, paperezko zubi bat egiten dugu. Paperezko zubi bat. Eta lehiaketa hau, Nafarroan egiten da Iturrama Institutoan, Nafarrako, Iruñako instituto batetan, Iturrama Auzoko institutoan, instituto publikoan, egiteute lehiaketa bat Nafarroa mailan. Bueno, imaginatu Euskal Herri mailan, Nafarroakoak aurkezte dala. Eta zein behar du zubi horrek, papelezko zubi horrek? Alik eta kilo gehien eutxi, oza, baditu eta nolako zabalera euki behar du? 50 zentimetro. Eta zenbat kilo papel alditu zu erabili? Aurreko urtean aurkeztu ginen gutalea eta eutxi irabazi genuen, gure biurdanakoak. Bai? Eta 35 kilo eutxi zituen. 35 kilo eutxi zituen? 300 gramorekin. 300 gramo papelekin. Ai, ama, onna. Ondo aiaiz erakusten. Ikaslea honak ere. Bueno, hemen, inberdeuna da. Horrei, piperrautza pixka botako jau. Beitu ze krematu esun, ze goxua. Eta ingo deuna da. Maria ideitu. Maria ez da urrutiagun, ez da? Hortik handabil. Ba, Maria ideituko jau. Eta ni, plateratzeten bitartian, zuek beste abestitxoa botatzen dezu, ados? Oso, gi. Guantxe gatoz lagunak, prestatu ingo behar. Bueno, lagunak, irrikitan gaude, zuei entzuteko, Aitor eta Maria, zea besti botako zugo bainguan? Iragana hemen, ditze da. Iragana hemen, ba, irrikitan gaude, nahi zuenian hasi. Hasi namango zuet, 5, 4, 3, nahi dezuenian, ni platera datzean ni joa. Egunak doaz, da zutalatu ezer Bizitza honetan, inertzia dut jabe Aldaketei, beldurran diadie Engranai, amaigabearen parte
Bate aukatu da, Mateu, organizatuta zehola, bikote, ona bestia, oso ona. Olio ipurdia jarri eta ana, eskerrik asko. Bueno, Maria, aurrengoan zure zaiongo geha hemen, Etorri 3. kide horrekin, bale? Hori da. Hau utziko dugu igeriten edo ikarte kalderak ematen, edo... Ja, nahikoa, ja. Hori da. Ez, ire bai etorri nahekenian, ongi etorria izango. Eta zuek, 1000 esker horreoteatikan, eta bihar arte lagunak. Aio! Aio!